poesiaren oinarrietatik, ez? Zer da poesia? Poesia da pertsona eta mundua. Pertsona munduaren aurrean. Hortik sortzen da poesia. Eta gure kasuan da, euskaldun bat, bere komunitatea barruan eta bere komunitatea munduaren barruan. Esango nukarako alako zerbait. Orduan, Angelek esan ditu gaia pixka bat, eta oso ondo, baina, emanaldian denetari dago, bizitzan bezala. Umorea dago, umore desente dago, tristura ere azaltzen da, jendea barra ingo du, igual negar, ere bai, aztezen ala gertatu zen, artimok emanaldian. Eta hausnarketa ere badago, hausnarketa ere behar baita mundu honetan, bizitza honetan. Orduan, poesia da lerro artean dagoen ura. Eta horrek, esan nahi ditu, imaginatu kaiola bat, eta kaiola horren txoria dagoela ez da. Poesia da txori hori, esan nahi du. Lerroak baldin badira kaiolako burmuak, lerroak, poemako lerroak, atzean dagoen ura da poesia, txori hori. Orduan, beti eramaten zaituelako beste mundu batera, ez? Hor atzean dagoen mundu batera. Eta hori lagundu egiten du musikak. Musikak, poesiaren indarra, azpimarratu egiten du eta lagundu egiten du hori ateratzen.